Hemen gaude berriz ere adierazteko kontra gaudela Carrefourren jokaeraren kontra. Zergatik, Carrefour Zizjordanian eta lurralde okupatuetan Carrefourrek egiten duena da lapurtutako lurraldeetan dendak jarri. Eta hortaz aparte egiten duena izaten da ematea soldaduei janaria ematen die. Orduan horren kontra gaude. Ze da hori genozidioaren kolaborazio argia. Orduan baita ere gaur adierazten nahi dugu lortu dugula neurri batetan Lizarrako txirrindularitza Miguel Indurain txirrindularitza karreran Israelgo ekipoa ez etortzea. Ordan hori mugimenduaren garaipen handia da eta ospatu nahi dugu. Alba duzuean joan ederki.